transgenikoen ekoizpenaren inguruan esan, lehenengo eta behin, datuak puztu egiten direla, benetan ereiten dena, baino gehiago ereiten dela sinestarazi nahi digutelako. Behin hori esan da, esaten da munduan 150 milioi hektarea daudela ereinda transgenikoak. Eta, bueno, dira, artoa, koltza eta kotoia eta soja dira ekoizten direnak. 150 milioi horietatik, gehien bat, estatu batuak dira gehien ekoizten dutena, gero Brasil eta ondoren Argentina. Eta Europan esan, 100.000 hektarea inguru ekoizten direla, bi arto barietate daude bakarrik onartuta Europan, eta horietatikan, 100.000 hektarea horietatikan, 80.000 hektarea inguru Estatu Espainiarrean ekoizten dira. Oda, 80%a Estatu Espainiarrean ekoizten da. Eta 80.000 hektarea horietatikan, 5.000 inguru Nafarroan. Ipar Euskal Herrian, esan gaur egun ez dela transgenikorikan ereiten, bi urtetan zehar Frantziako estatuan onartua egon zen arto transgenikoa ereitea, baina gero berriro ere debekua ezarri zuten, eta hortaz gaur egun ez da arto transgenikorik ereiten. Ez Frantziako estatuan eta ez da ere adibidez Alemanian.